2021 bateko udaberrian, Baztango Lekauzko herria loratu zen bere lurrak defendatzeko nahiaekin. Espekulazioen mamurru beltzak bere makinekin, beraien dako espreskineko legeak errespetatu gabe, eta Baztango herritarren eta tokiko erakunden erabakien gainetik pastuz, gure lurrek xeatzera torri ziren. Agertu bezain fite, Euskal Herriko xoko guzietaik herritarrak arozteire turbildu, eta kanpada koloretsu eta desobedienteaikin gure gorputzak makinen aitzinean patuz, basakeria zen obra hure gelditzea lortu ginuen. Palazio de Aroztegia SL, TEX eta Keipo SL etxerat igorri gintuen, zorionak! Euskal Herriko eragile, norbanako eta mugimenduan itzen babesai esker gertatu zen ura. Agortu eden eredu kapitalista, heteropatriarkal, kolonial eta ekozidei planto iteko dugun konpromisoaikin. Denek eskutik elkar hartuik lortu ginuen. Aroztegiko borrokan egon garen urte guzti hauetan sistematikoki jazarpen judizial, polizial eta ekonomikoa pairatu dugu. Ontakoan aldiz marra gorri guzti gaindituzte. Orai, 7 launi tokatu zaigu igustu txarreko zirkounten parte hartzea. 20 urteko kartzela denetarat eta 56.000 euroko zigorraikin isalarazi nahi dute herria. Talde kriminal antolatu bat izetia eta derrigortze eta bortxa delituak leporatzen zaizkigu Aroztegiko akanpadan parte hartzeatik. Lotxamangarrie. Guk argi dugu epaiketa politiko hontan, herritarrek beren burua eta lurrak defenditzeko duten konpromisoa eta gaitasuna zigortu nahi dutela. Isilarazi nahi gaituzte eta ez dute lortuko. Ez dezaunatzen du, Nafarroako gobernuak berak Baztandarrei sorgorreginaz sortutako egoera dugu lau. Eta borroka oraindik ez dela akitu. UGEPA bertan bera ustia eta ebatxitako lurrek berriz nekazariei eta Baztango Batzar Nagusiai itzultzen erantzunkizuna beria da. Lurre, kultura, hizkuntza eta bizitzain defentsan desobedentzia zibila praktikatu duten mugimenduei errepresioaikin erantzuten diete. Hau baita beraien hizkuntza, baina ez dugu onartiko. Bortxaz, Aroztegiko parajeak ebatxi nahi dazkiute. Bortxaz, gure aritz zaharrak botarazi dituzte. Bortxaz, gure beharrei erantzuten ez dien eredu bat inposatu nahi dakute. Ta bortxaz, epaitegietara tigortzen gaituzte. Desobedientziaz borrokatzeko eskubidea kriminalizatu nahi dute. Hortaz, deiten dugu eskualerriko 7 lurraldetako eragiletan orbanakoei pairatzen dugun errepresio ekonomikoen aintzinean elkartasunez erantzuterat. Denen artean lortuko dugu. Hortako, Aroztegia, Beitiko Marra, elkartasuna, @ni.eus elbidera idazten alduzue. 7 gara auziperatuek, baino herri oso baten kontrago zigorra dau. Kriminalizaziorik ez, elkartasunez aintzine.